Ez daula propietate galera hori, fusio solidifikazio hortan ematen da propietate galera hori. Orduan, abantaila hori dela eta, estado solido izan da soldaura, bere aplikazio esparrue haundituz doa. Ez da hau garatuta oraindik material guztietarako, esan deten bezala normalen aluminio soldatzeko erabiltzen da, baina poliki-poliki badiko aplikazio esparru hori haunditzen, automozion sartzen ari da eta beste esparru batzutan ere, bale? Eta ez dakit ia ordu eta pikoko txapata gero, hauxe litzateke dena nire aldetik, eduki pilulai dagokionez, ez dakit zalantzan bat gatu zaizuen dena garbi gatu dan, oze? Ekai, zero autoa da zer. Barkau? Ekai. Esan? Markel, ni. Bai, bota. Zoita. Barkatu? Ez dut... Plasmako potadora. Plasma? Bai. Plasma azkenen da, hor ionizototako zutabe hortan sortzen den plasma zutabea edo. Hor guk arku bidez soldatzen daunen elektrodotransferentzi bat dago, elektroitransferentzi bat, eta hor plasma zutabea, simaz, ez eman garrantzi gehiagi horri. Da, hola ditzen zaio, kolumna de plasma, hor da ionitzatutako atmosfera bat, nun da hon elektroitransferentzi bat eta material transferentzi bat elektrodotik metalera, beste IP. Kolumna de plasma ditzen zaio horri. Plasma egoera sortzen dalako bertan. Baina ez dauke, bale?